Gaur hemen elkartugean zementuz bezalako langilea, izan ere ekaina hasieran enpresak ere prozesu bat abian jarriko zula jakinarazi zigun. Eta bueno, ba honek 56 langileri eragingo dio, plantillan erdia baino gehiago. Eta bueno, orain negoziazio prozesu baten gaude uztailak 18 amaituko dana, eta bitarte ekainak 28tik greba muga baten gaude eta etorri ga gaur Arrigorriagako plantara zuzendaritzari eskatzeko ere aukendu dezala. 56 langile horietatik enpresak esaten diguna da 15 pertsonai aukera emango diotela Arrigorriagara etortzeko. Bueno, hor izan langileentzako, ba bueno, Donostiedo Añorgatik ona etortzea egunero bi ordu kostatuko litzaiekela, orduan ez da irtenbide honena. Ne bueno, 15 Arrigorriagara etortzeko aukerekin, beste 15 Europan zehar dazkan plantetan, Holanda, Erresuma Batua, Alemania eta bar, eta hau ere etzaigurreko lokazio erreal bat iruditzen. Beste 15 bai prejubilatuko liakela eta 11 gelditzen dira bai alabai kalea.